Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur gurekin izango ditugu Amaia Santesteban eta Irati Majuelo, Iruñerriko mugimendu feministako kideak. Orain, has gaitezen edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Nafarroan, koronavirusaren 9 susmoetatik 7 negatibo eman dutela da titular nagusia. Gainera, Italia jada afektatu gehien dituen 3. herrialdea dela nabarmentzen du. Bestalde, osasuna kasuaren inguruan, fiskalaren ustez, osasunak futbola usteldu zuela jasotzen du egunkari honek. Gai aldatuz, Foru Parlamentuak Ayusori paleto kalifikazioa zuzentzeko eskatu diola ere aipatzen da azal honetan. Baita fiskalak kaserako krimenaren autoretza aitari eta 2 semei egotzi diela ere. Horretaz gain, Polizia eta Guardia Zibilek Nafarroa eta Euskal Autonomia Erkidegoan arriskugarritasun plusa mantenduko dutela jakinarazten du. Eta bukatzeko, Tuterako futbol taldeak gobernuari laguntza eskatu diola aipatzen du, estadioa berritzeko. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Nafarroan 7 koronavirus kasu baztertu eta 2 aztertzeko daudela dio titularrak. Argazkia aldiz, lantzeko inauteriei eskaintzen die. Horretaz gain, Alonsok Euskadiko PPko lehendakari bezala dimititu eta politika utzi duela ere nabarmentzen du egunkari honek. Baita Iruñean, ostirala eta zabalgunea direla istripu gehien dauden egun eta eremua. Osasuna kasuari dagokionez, fiskalak epai eredugarria eskatu duela jasotzen du. Eta bestalde, egunkari honek, osasunak tximi abilaren falta nola sumatzen duen ere azaltzen du. Bukatzeko, N121A errepidean 3 urtetan 15 hildako izan direla dio, eta horregatik lehentasuna ematen diotela segurtasun handiagoa emateari. Gararekin jarraituko dugu. Lakuak eta Bizkaiko diputazioak Zaldibarko hondakinengatik talka egiten dutela dio albiste nagusiak. Horretaz gain, Alfonso Alonso badoala, baina bere jarraitzaileei jarrai dezaten esan diela ere aipatzen ditu. Ricard Vilareguti elkarrizketa egiten diote gainera gaurko garan, Kataluniari buruz. Eta bestalde, ongietorriak direla eta 6 lagun auzitegi nazionalean izanen direla jakinarazten du. Bukatzeko, Polizia eta Guardia Zibilek 681,88 euroko plusa izango dutela ere azpimarratzen du komunikabide honek. Goazen orain berriako azalarekin. Alfonso Alonsok dimisioa eman duela dio titularrak, PPko buruen konfiantza galduta. Argazkian aldiz, Tolosako inauteriak erakusten ditu egunkari honek. Horretaz gain, Azparnerako 3 hautagai lehian dabiltzala jakinarazten du. Eta gai aldatuz, Volkswagenek absentismo azkesu langileen ohiko gaixoagiriak mutualitate baten esku utzi nahi dituela ere azpimarratzen du. Italian, bestalde, koronavirusak erituta 7 pertsona hil direla nabarmentzen du, eta osasun mundu erakundeak pandemiarako prest egoteko eskatu duela. Bukatzeko, kulturan Donostia antzerkisariari eskaintzen dio tartea, eta kiroletan Euskal txirrindularitzari eta Jonathan Garziari. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak dioenez, fiskalak frogatutzat jo ditu Bizkaia auziko delitu guztiak. Horretaz gain, presoei harrerak egitea egotzita deklaratzera deitutakoek erakunde baten atzean egotea ukatu dutela azpimarratzen du Euskal Herria irratiak. Eta bukatzeko, Maiolga Ramirezen hitzak nabarmentzen ditu. Esanez, poliziaren furgoiak abiada bizian sartu zirela plazara gazteen atzetik, alde zaharreko inauteriak ospatzen ari zirelarik. Horretaz gain, Nafarroako Berdintasun Institutuak bere 25. urteurrena ospatu du. Horretarako, ekitaldi egitarau zabala antolatu du, berdintasunaren aldeko politika publikoak bultzatzeko eta foru komunitatean gizonen eta emakumeen arteko benetako berdintasuna lortzeko borrokan egiten duten ekarpena nabarmentzeko. Atzo ausartak izan zirelako, gu gaur indartsuagoak gara, eta bihar askeagoak izango gara, da ospakizun honetako aukeratu duten leloa. Ikusitzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, giro iluna eta euri pixka bat espero da, batez ere iparraldean. Temperatura asko jaitsiko da barnealdean, eta maksimoak asteleheneko 20-22 gradutatik 12-13 gradu ingurura jaitsiko dira. Kostaldean, temperaturaren jaitsiera ez da hain nabarmena izango,
baina zonalde honetan hodeitza trinkoagoa izango da eta euri gehiago egingo du. Araba eta Nafarroa erdi eta hegoaldean apenas bustiko du. Eguerditik aurrera, haizea ipar-mendebaldetik finkatuko da eta zakartu egingo da. Elur-kota gauean 1300 metro inguruan kokatuko da. Bihar, asteazkena, giro umela eta hotza izango dugu. Temperaturak koska pare bat beherago egingo du eta kostaldean 10-11 gradu inguruko maksimoak neurtuko dira eta barnealdean 7-9 gradu ingurukoak. Euria egingo du eta zaparradak denera zabalduko dira eta astelenekoak baino mardulagoak izango dira, bereziki goizean. Elur-kota 1200 metro inguruan kokatuko da. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta bizi-bizi ibiliko da egunaren lehenengo partean. Ikusi ditzagun orain gaurko eguneko efemerideak. 1851eko otsailaren 25ean Pierre Auguste Renoir margolari inpresionista jaio zen. Gainera, gaurko egunez, baina 1875ean Enrico Caruso tenore italiarra jaio zen. Beranduago, 1953ean Txema Vitoria Txiribiton euskal paiazoa eta matematika irakaslea jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez, baina 1970 urtean, Mark Rothko margolari estatu batuarra hil zen. Ikus ditzagun udalerri desberdinetako albisteak. Berriobeitirekin hasiko gara. Haureskolak ezagutzeko egun bereziak ospatuko dira bihar eta etzi. Berriogoitiko haureskolan bihar izango da, 5:00 7:30 eta Artikako haureskolan etzi, otsailaren 27an, ordu berean. Otsailak 28 arte bestalde Atena Fundazioaren Meraki emakume begiradak erakusketa bisitatzeko aukera izanen da. Larunbatean, gainera, inaute egun nagusia ospatuko da Berriobeitiko pilotalekuan. Egitarau osoa laster emanen da jakitera, kartelen eta sare sozialen bidez. Eta beste gauza batzuen artean, antzezlan bat taularatuko da Berriobeitiko erabilera anitzeko eraikinean. Berriozarrera pasako gara. Urtsintxa haureskolako ateak zabaltzeko eguna eginen du otsailaren 27an, ostegunean, 5:00, haureskolako proiektu pedagogikoa eta hezitzaileen taldea ezagutarazteko. Horretaz gain, inauterien barne gaur puska biltza egingo da Alde Zaharrean arratsaldeko 7:00. Eta Berriozarekin bukatzeko, igandean un kuento medieval aurantzerkia egongo da entzunaretoan arratsaldeko 6:00 eta 6 euroko sarreraren truke. Burlatara pasatuz, gaur Lukas de Ayerberen epaiketa eta heriotza zigorra betearaztea egingo dira Ezkaba plazan, arratsaldeko 7:30. Horretaz gain, eta gai aldatuz, kultura aniztasuna aldarrikatzeko abesti bat prestatzen ari dira. Lemon Ital taldeak sortu du eta herritarren musika, ahotsa, instrumentuak, hizkuntza eta bar sartzeko aukera dago. Beraz, interesatuak haiekin kontaktuan jar daitezke webgunean aurki daitezken datuekin. Bestalde, martxoaren 14ean Saltinera irteera bat antolatu dute Gaztelekutik eta joan ahal izateko igandea baino lehen eman beharko da izena. Erroldatuek gainera 5 euro ordaindu beharko dituzte. Bestalde, giza eskubideen defentsan jardunaldien barruan, nazioarteko brigadak mundu bat elkarteak sorturiko erakusketa interesgarria bisitatzeko parada izanen da martxoaren 6 arte kulturetxean. Ostiral honetan gainera, Salva Reinaren bakarrizketa saioa egongo da kulturetxean gaueko 10:30. Sarrerek 10 euroko prezioa izanen dute lehenagotik erosita edo 15 eurokoa lehiatilan erosiz gero. Burlatarekin bukatzeko, larun batean, Stacey Collinsen kontzertua egonen da 9:00 kulturetxean, eta sarrerek 7 euro balioko dute aldez aurretik edo 10 euro momentuan bertan. Orkoienen, ostiralean, 12 urtetik gorako gazteentzako antzerkia egonen da 2 euroko sarrerarekin. Que nos presentamos nerabezaroaren hainbat mezu boteretsu erakusten dituen komedia abstraktua da, gazteen arteko komunikazioa edo mutil eta neska nerabeen arteko maitasuna nola bizitzen den adibidez. Antzezlana gizarte etxean izanen da 7:00. Amaitzeko, Iruñako albisteak ikusiko ditugu. Iruñako udalak aurreko ostiralean egindako bileraren ondoren
Nasugintzari egindako eskaintza mantentzea erabaki du, Arrosadian, Iparetxa Bakoitzen, Sadarren eta Txantrean lurzatiak ematekoa. Lehenengo hiruguneen kasuan, berehala egon litezke eraikigarri, lizentziek ez bailukete behar aldez aurreko hirigintza izapiderik. Eskaintza hau, Nafarroako gobernuak Herripagainako herripan alokairu sozialeko 181 etxebizitza eraikitzeko proiektuaren alternatiba gisa aurkeztu zen. Izan ere, etxebizitzen kalifikazio aldaketak eztabaida piztu du auzotarren artean. Eskainitako lurzati guztiak aintzat hartuta 300 etxebizitza berri baino gehiago eraikiko litezke. Horretaz gain, etxebizitzaren arloan udalak dituen lan ildoei dagokionez, une honetan udalaren lehentasunak gazteei zuzendutako alokairua eta alokairu soziala direla ere gogorarazi dute. Bukatzeko, jakinarazi dutenez, Iruñeko udalak kirol instalazioetarako 14 desfibriladoreren hornidura, mantentze zerbitzua eta erabiltzen ikasteko prestakuntza esleitu ditu. Zehazki, honako hauetarako dira desfibriladoreak: Arrosadia, Azpilagaina, Ermitagaina, Ezkaba, Jose Maria Iribarren, Arrotxapea, Sanduzelai Mendillorri eta Sanduzelaiko kiroldegiak, Sanduzelai eta Lezkairuko belarrezko zelaiak, Arantzadiko kirolgunea, Sanduzelaiko kiroliria, Kaparrosoren errota piraguismo zentroa eta Labrit pilotalekua. Iruñerriko mugimendu feministatik Irati eta Maia ditugu hemen gurekin. Kaixo, arratsaldean. Kaixo, arratsaldean. Zer moduz? Ongi. Orain ja martxoaren 8 gerturatzen ari da, ez? Eta data garrantzitsu bat da zuentzat. Nola ari zarete prestatzen edo? Bai, urtarriletik ja hasi ginen biltzen Iruñerriko auzo eta herri desberdinetako jendea. Eta ja, gutxi falta da, baina badaude motorrak martxan eta aterako da zerbait polita. Eta zer duzue antolatuta edo pentsatua egitea martxoaren 8an? Aurtengo martxoaren 8a, gatoz aurreko 2 grebetatik, baita ere Euskal Herriko 5. jardunaldietatik, orduan hor pilpilan daukagu feminismoaren kontua ez, eta martxoaren 8ko data hor daukagu, orduan aurten bai grebara ez dugula deitu, baina hori ez du esan nahi, ez dela, ezakit nola esan, guk greba ikusten dugu beste tresna bat, eta gaurten martxoaren 8an kalera aterako gara ere, baina beste formato batean, ez? Orduan bai egun osoko egitaragoa izango dugu ere, baina beste modu batean. Bai lehengo urteetako antolakuntzarekin jarraitu, bai deszentralizatuak izanen direla goizeko ekimenak, guztiak 12an izanen dira, eta gero arratsaldean bai eskualdeka eta konkretuki Iruñerrian 6etan Antoñutitik manifestazioa eginen dugu. Eta zein da aurtengo aldarrikapen nagusia? Iaz, zen pixka bat zaintza lanak ez, ikustaraztea eta aurten? Bai, ez ditugu atzean utzi nahi aurreko grebetan zuen aldarrikapenak, baina bai, aurtengo leloa dela ez, antolatu indarrak batu borroka feministara. Azpimarratu nahi genolako gehien bat antolakuntza feministak daukan indarra ez. Gaur egun feminismoa leku askotan daukagu, ez dakite esan daiteken modan dagoela, baina bai ez badela denon bizitzetan askotan agertzen den zerbait. Baina guk aldarrikatu nahi dugu feminismo antolatu bat. Azken finean ez baldin badaude kolektiboak, ez baldin badaude taldeetan eta asanblaetan antolatuta, gero kalean gauzak ez dira ateratzen eta aldarriak ez doaz aurrera ez, geratzen dira lelo hutsetan eta pixka bat hor indarra jartzea alde batetik eta gero beste alde batetik ere horrekin lotuta, baina beste modu batera
ez, ikusten dugu nola instituzioetan eta ere sartu den feminismoa, baina askotan ez, edukiz hutsa den feminismoa da, eta ikusten dugu nola eskuindarrek edo neoliberalismoak erabili dezakeen pixka bat botoak jasotzeko edo pixka bat aurpegia eta eskuak garbitzeko, eta pixka bat ere hori kritikatzea eta hori garbiketa more horren kontra joatea edo. Eta gaur egun feminismoa antolatuta dago, horrela diozuen bezala? Antolatua gaude, baina bai egia da bizigaren sistema eta jendarte individualista honetan batzutan zaila dela, ez? Sare sozialek ere badute hor bere eragina eta gauza batzu sare sozialetik edo mugitzen dira, baina horregatik Iratik esaten zuen moduan ez, gure apostua da antolakuntza horretara, bai asanblaetara, bileretara, auzoka, herrietan, ze azkenean beharrezkoa da. Orduan bai modan dagoenez edo momentu honetan oso erraza denez sare sozialen bitartez aldarrikapenak egitea, baina gero hori ere kalera atera behar da, antolatu behar gara eta kontenidoz edo bete behar dugu guztia, ez? Orduan, hortan gaude, jende asko gaude, baina bai egia da antolaketa hori beharrezkoa dela. Eta pasaren urtean, esan dezakegu, martxoaren 8ak arrakasta izan zuela. Espero duzue aurten ere mantentzea? Ze agian greba ez izatean aldatu daiteke pixka eta Nik uste dut izango dela arrakasta handia martxoaren 8ak beti izan du, ez? Egun merezioa da eta Iruñerrian behintzat ematen dugu grebaren aurretik ez zegoela ezer ez, eta grebak egin aurretik ere egiten ziren gauza asko ziren hori nahiko lokalak ez, oso igual auzoetan zentratuak eta pixka bat bueltatzen gara formatu horretara, baina nik uste 2 urte hauetako olatu horrek ere eragina izango duela eta auzoetan ari dira antolatzen gauza pila bat. Eta nik uste gero jende asko bilduko dela berriz manifestazioan. Orduan, igual deszentralizatuago egotean ikusgarritasuna ere izango da auzo guztietan ez, baina komunikabideetan eta igual ez hainbestekoa. Nik uste ez, azken urtean ere jokatu da pixka bat horretara ez, eta aurten ere aldendu naizen horretatik, argazki bat oso ongi dago, baina azkenean deszentralizatua egitean ez duzu eragiten egunkarian edo telebistan eragiten duzu zure auzokidearengan, ez? Eta nik uste dugu horrek balio handiagoa daukala eta igual ez dira izango irudi ikusgarriak, baina bai benetan eragina duten ekintzak edo. Eta zertarako espero duzue balio izatea egun honek, esan nahi dut? Gero aldaketa antolakuntzan ematea. Hori leloak esaten duen bezala, antolatu indarrak batu borrokara, erderaz nos tendréis enfrente, aurrean izango gaituztela, orain bizi dugun olatu eskuindar nuturreko olatu horrekin, neoliberalismoa, fasismoa, guzti hori hor daukagu eta adieraztea kalean egonen garela, antolatua gaudela eta aurrean izango gaituztela. Azkenean gure aldarrikapena komunitate feminista bat sortzea ez, orduan hori planto eginen dugula eta aurrean izango gaituztela. Azkenean mundu hau guztientzat bizigarria izateko, momentu honetan ez da guztientzat bizigarria eta gutxiago ere emakumeentzat, orduan mezu hori argi ustea. Eta orain data gerturatzen ari dela, nabaritzen duzue jendea inplikatuago, interesatuago? Bai, nik uste data hor daukagu eta jendea galdezkan, nik uste ere hori auzoetan antolatuak daude, herri askotan ere egun osoko egitarau, orduan nabaritzen da. Ja, hasten dira ez, kartelak ateratzen eta jendea ikusten ora joan nahi duen, ontara bestera.
Eta norbaitek batu nahiko balu eta ez du aurkitzen igual, edo ezaki non dagoen bere gertuen dagoen talde feminista, edo nola egin dezake, nola aurki dezake? Bai, auzoka antolatua ez bazaude edo herrika, bai Iruñean edo Alde Zaharrari dagokio ez, edo auzoetan kokatzen ezen jendearentzat, bai baita ere koordinazio lantalde bat dago, sare sozialetan ere bagaude eta emaila ere badugu, eta bai argi ustea 12an Gaztelu plazan ere kontzentra bat edo aldarrikapena egonen dela, orduan auzo edo herrietara ez doan jendea, hor ere izango duela lekua lehen urtean bezala, 12an Gaztelu plazara joateko ere. Eta zergatik da garrantzitsua hona joatea, kontzentrazio hauetara? Azkenean hor batzen da komunitatea modu batean edo bestean, esan dut, ziur aski esango ditugun gauzak ez dira gauza berriak izango, baina, alde batetik bakarrik egun hau antolatzeak badauka balio politiko handia ez, ari gara praktikan jartzen aldarri egiten dugun hori, eta gero egunean bertan nik uste dut dela hori sentitzea komunitate feminista bat dela, eta adibidez ez zuk esan duzuna ez, baldin badago norbait ez dagoena antolatua edo dena delakoa hor ikus dezake ez, begira hola funtzionatzen dute edo hemen hauek daude, eta igual urrengo astean lotxoan egit, baina igual urrengoan animatuko naiz ez, eta bada azkenean egunaren funtzioa ez. Eta deialdi hauek emakumezko eginak dira, edo gizonek adibidez parte hartu dezakete, edo ze paper jokatzen dute honetan? Beste urtetan bezala, bai emakume guztiei deialdia egiten diegu, eta gizonek ere parte hartu dezakete bai kontzentretan eta manifestazioan, baina beti ere, besteetan esan dugun bezala, protagonismorik hartu gabe ez, azkenean martxoaren 8 emakumeak aldarrikatzeko eguna da, eta hor egon behar gara gu lehenengo lerroan ez, bai manifestazioan ere argi utzita aurreko aldean bai blokeka joanen garela, lehengo urtean bezala, ikustarazteko pixka batez, bloke ezberdinak bai emakume ruralen, blokea ikasleena, hemen ez daudenena, bai presoak, dituzten emakumeak, egun hortan ezin direnak egon, pixka bat bloke guzti horiek ikusarazi nahi ditugu eta emakumeak honen gara lehenengo lerro horietan. Ez dakit zerbait gehiago gehitzea gustatuko litzaizuekien, ala besterik gabe deialdia egin, ez? Animatzea martxoaren 8 kalera ateratzera, bai kartelak aterako dira ordutegi guztiekin, baina argi izatean Nafarroan goizean 12an izango direla elkartaratzeak, bai auzo edo herri ezberdinetan, Iruñean konkretuki Alde Zaharrean 12an Gaztelu plazan, eta gero arratsaletan bai eskualdeka eginen direla manifestazioak, eta Iruñerria Antoñetutik aterako garela 6etan, eta mundu guztia animatu parte hartzea. Mila esker, honetan eta ongi joan dadila. Bukatzeko errepasatu dezagun aste hontako agenda. Bihar, ipuin kontalaria egongo da 5etan Burlatako Axular Kultur Elkartean. Asteazkenean ere, baina 8etan, Nafarroako Antzerki Eskolan irriziklo jardunaldiaren barne erradikalak ginen ikuskizuna egongo da 3 euroko sarreraren truke. Egun eta ordu berean, bestalde, Euskalkien sailkapen berria liburua aurkeztuko du Gotzon aurreko etxeak zaldiko maldikon. Ostegunean, Xabier Artieda ipuin kontalariak saioa eskainiko du 6etan Atarrabiako kulturetxean. Eta ordu berean, Kamisibairekin ipuin kontalariak saioa egongo da San Francisco liburutegi publikoan 4 urtetik gorako haurrentzat eta sarrera librearekin. Ostegunean ere, baina 7:30 eta Karrikirin, dena nahi dugu liburuaren aurkezpena egongo da.
Ostiralean, Katakraken, Txinua HB-ren gainbehera dator den liburuaren aurkezpena egingo da 7:30. Eta gauean, Totemen, Xabi Bandini eta Itzaki Gardenaken kontzertua izanen da. 9:30 hasiko da eta sarrerek 9 euroko prezioa dute. Horretaz gain, larunbatean Atopia RPG partida antzerkia izanen da 5:00 Katakraken. Eta ordu berean, baina Tarrabiako kulturetxean, aurrentzako Batman Lego filma egonen da ikusgai euro bateko sarreraren truke. Larunbatean ere, eta ordu berean 5:00 Euskara eskubidea lelopean manifestazioa egingo da Golen Baionatik. Eta bukatzeko, larunbat honetan hasiko da Van Gogh Alive erakusketa Baluarten. Maiatzaren 31 arte egonen da ikusgai eta sarrerek 14 euroko prezioa dute. Orain, eta gaurko saioarekin bukatzeko, Erdoil taldearen bideoklip berriarekin utziko zaituztegu. Mila esker, hor egoteagatik, eta bihar arte.